Ha llegado el momento de poner los mimbres e instrumentos que nos permitan avanzar hacia otra fase política. El independentismo tiene fuerza y sociedad, tiene militancia y compromiso, tiene alternativa política para constituirse en un espacio determinante en la superación de bloqueo actual y avance hacia un escenario de paz y democracia en Euskal Herria, basado en el derecho de autodeterminación del territorio nacional vasco. Reafirmamos nuestro compromiso de seguir trabajando en esta dirección y hacemos un llamamiento a participar en la manifestación que con el lema Independentziaren bidean aldaketa politiko eta soziala recorrerá las calles de Bilbo el viernes 21 de agosto. Para finalizar, queremos hacer un doble llamamiento a todas las bilbaínas y bilbaínos y a todas las personas que en el transcurso de la Aste Nagusia nos visitarán. Un llamamiento a reivindicar que frente a la bandera española impuesta por el alcalde Azkuna, nuestra única bandera es la ikurriña, y un llamamiento también a mostrar en fiestas la solidaridad con los represaliados y represaliadas políticas vascas. Galderarik baldin baduzue? Bai, nik bai. Manifestazioa galaraziko balitz, dagokiona galaraziko balu, ze jarrera hartuko zenukete? Bueno, guk ez dugu aukera hori kontenplatzen. Hau da, azkenengo urtetan, Bilboko alkate ezberdinek erabaki zutenean, bandera espainola ipintzea Bilboko udaletxean, manifestazio hau burutu da urtero, urtero Bilboko kaletan zehar, inolako arazorik gabe eta inolako istilurik egon gabe, eta uste dugu, printzipioz, ez dela zertan beste egoera bat eman behar aurten. Horrela izango balitz, horrek oso argi utziko luke herri honetan guk egiten dugun hausnarketaren barnean ez dagoela demokraziarik, eta uste dugu izango litzatekeela beraien zerrenda ero horretan beste mueska bat, nolabait esatearren, eskubide demokratikoen aurkako, esan dudan bezala, zerrenda ero horretan, ez? Eta batez ere manifestazio eskubidearen ukapena.